Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be gure gonbidatu guztiak eta ze esanik ez, gure entzuleak. Badakizu Eusko ikaskuntza eta Bizkaia irratia beste behin elkarlanean. Eta gaur be badaukaguz minutu batzuk euren segundu eta guzti sarea botateko. Zeri, nori? Gaur egia esan sareak berak harrapatuko gaitu. Sare sozialek harrapatuko gaitue. Eta behar bada maitasun apurren batek ez dakigu. Hori gure gonbidatuari itaundu beharko geunzkio. Gaur geure helburua sare sozialetan sartzea da, sartu urtena egitea, beti be euskaraz eta euskara erreferentzia. Eta horretarako gonbidatu berezi bat behintzat badaukagu. kaixomaitia.com sortu dau berak. Itaunduko deutzagu ia zer dan. Baina trebea da sare sozialetan. Eta hori xebe, baliatuko dugu guk be, zeo zer ikasteko, eta alba da, zeue irakasteko. Inigo Arandia da gure gonbidatua. Inigo, ondo etorri zelan? Kaixo, ondo, mintxe. Sare sozialetan buru belarri, beti be Inigo Arandia. Inigo, berela ezagutuko dugu kaixomaitia.com, zure proiektuen arteko bat, baina zuzara honetan aditua. Konta iguzu, zer dira sare sozialak eta zelan azalduko zeunkez? Bueno, sare sozialak batez ere kontekstuan internet mundura luzatuaz, izangoitake gizarteren talde batek edo pertsona talde batek elkarrekin harremanetan jartzeko duen tresna bat. Tresna, esan dezagun errez bat, tresna simple bat, egonkorra dena, iraunkorra dena, eta hainbat funtzio eta hainbat aukera ematen ditunak, talde horrek bere barruan elkarrizketak izateko, fitxategia partekatzeko, berriak partekatzeko elkarrekin, harremanetan mantentzeko basikoki. Hori da, funtzioak esan genke asko dirala, anitzak dirala, ezta? Bai, funtzioa batez ere, sare sozial horrek edo tresna horrek aurrez ze funtzio betetzeko sortua dagoen naren arabera. Bai, badaude sare sozial batzuk gauza batzutako diana, beste batzuk beste batzutarako, eta horrela espezietan egiten dira sare sozial horiek funtzio horren arabera. Izan daitezke LinkedIn, profesionalagoak, izan daitezke aixialdiagokoak, izan daitezke argazki laritan oinarrituak, izan daitezke hainbat funtzio izan daitezke batzuk bai dia orokorrak, hau da, harreman batzuk mantentzea, baina harreman horiek izan daitezke ezberdinak aurrez sortutako funtzioaren arabera. Bai. Zuk zeuk zelan hartzen dozu? Zein edatara hartzen dozu parte, Inigo? Nik, prinsipioz, era profesionalean, eta baita era pertsonalean ere. Eta bien asketa ere zenbait kasutan, bai. Nik, prinsipioz, kaixomaitia.com kudeatzaile eta arduradun bezala, lehenengo eta behin sortu nun kaixomaitia.com webgunea, bai konsidera daiteke euskarazko sare badala, harremanetarako kasu honetan. Honetaz gain, eta kaixomaitia.com zabaltzeko baditu Twitterreko kontua eta Facebookeko kontua ere, eta horretaz gain nik pertsonalki baditut nire Facebookeko kontua, Twitterreko kontua, LinkedIneko kontuak, eta orokorrean, bakoitza gauza edo sare bakoitza erabiltzen dut gauza baterako edo besterako. Eta, aurkeztu eguzu kaixomaitia.com, esan dugun moduan, Inigo Arandia zuzara kudeatzailea eta arduraduna. Zer da kaixomaitia.com? Kaixomaitia.com 2007 urtean sortu nuen otsailaren 14arekin, maiteminduen egunarekin batera, jaio zen. Eta hau izan zen, 2003an Inglaterran bizi nintzelarik ikusi nuen programa baten ondorioz izandako ideia bat. Bertan ikusten zen nango protagonistak nola Amerikarra zan, baino aurreratuagoak garai horietan ere, internet munduan bereziki, eta nola pertsonaia honek, protagonista honek,
bikotea bilatzen zuen interneten. Eta horri izan zen segundu bateko flash bat, eta hor piztu zen pixka bat bombila. Investigazio batzuk egin dituen, eta gero ja Inglaterratik Euskal Herria etorri nintzen 2005an hasi nintzen martxan jarri nuen enpresa, Aranet Internet Zerbitzuak, eta 2007ko sortu zen kaixomaitea.com. Berez, guk definitzen dugun bezala Euskaldunen harremanetarako webgunea da. Eta bertan bikotea bilatzeko webgune bat da. Hau da, bikotekiderik ez duenak, edo bikotekidea izan da beste bikote bana duenak, edo dena delakoak, aukera izan dezake, bertan izen eman, arkidetu, eta bere egoera berean dauden beste euskaldun pertsonekin harremanetan jartzeko. Eta berez euskara utzezko webgune bat da, harremanetarako. Bai, hortxe gusten dugu bikote bat, nahiko hurbil alkarregandik, behin kaixomaitia.com klikatuta, eta dino, Euskaldunon harremanatarako webgunea. Zelan antolatu dozu hau, dinot, erreza da erabilteko, ez da, Inigo? Asmoa hori izan da. Bai izan, 2007tik bigarren bertsio bat ere sortu gendula 2009ko azaro parte horretan, eta pixkat bai izan zen helburua simplifikatzera jotzea. Printzipioz, nahiko erreza da izen eman besterik ez da egin behar, 5-6 datu sartu behar dira, izena bizenik ez dugu eskatzen, ez dago behar berezerik hortarako. E-maila, ez izena, pasaitz bat, eta gero bakoitzaren sexua, gizonezkoa emakumezkoa den, eta bila da bilen horren sexua. Hau da, emakumezkoa baten edo gizonezkoa baten bila da bilen, edo bien bila da bilen. Hortik aurrea, zer gutxi gehiago, adinak eta horrelako gauzaikia beste fase batean, baina lehenengo 5-6 datuekin izen ematea erresa da. Hor, printzipioz ez da ordenketarik egin behar, eta badauka funtzionalidade minimo batzuk ordenketarik egin gabe bestekin harremanetan jartzeko. Mezu bidez harremanetan jartzeko ala ere, bai ordaineko arpidetza bat egin behar da, eta berez asmoa da, hori, mezu bidez harremanak sortzea. Lehenengo eta behin online, eta gero, kasu gehienetan pasatzen da offline edo kalera, eta hortik aurrea bakoitzak duen habilidadeen arabera. Bai, hori da. Bilaketak egiteko aukerea dago, web atari honegaz jarraituta, gero arpidedun egiteko modua dago, konta eguzu ze gehiago eskaintzen dagoen? Printzipioz, esan bezala behin izena eman da, hor zure perfila sortzen duzu, zure deskribapen fisiko demografiko bat esan dezagun, izena bizena, izena markatu ez. Ez izena eta bar, gero jartzen diozu zure adina, altuera, gorpuzkera, dena librea da, jardezakizu edo ez, erretzailea zaren ez, horrelako gauzak. Gero zure buruaren deskribapentxo bat egiten duzu, eta gero zu bila zabiltzorren deskribapentxo bat. Eta gero badaude hitz batean definizio batzuk, liburu bat, pertsonaia historiko bat, pertsonaia garekide bat, musika talde bat, eta horrelako pixkat zure perfila definitzen errazten duen galdeketa txiki bat. Eta behin hori beteta, pasatzen da baieztapen prozesu batean, non guk eskuz, banan-bana, begiratzen ditugun perfil guztiak. Hor bermatu nahi du beti ere, lehenengo eta behin euskeraz izan daitezela perfil guztiak, eta bigarrenik, pixka baldintza orokarrekin bete ditzat, perfilak eta gainerakoak ez. Eta behin hori baieztatuta, argazkiak eta baieztatu ondoren, aktibatzen da kontu hori, eta erabiltzaile horrek egin ditzazke bilaketak. Provintzika, eta adin tarteka, eta sexuaren arabera. Emaitza batzuk ematen dizkio, eta emaitza horien perfilak begiratu ditzazke, argazkia begiratu ditzazke, eta behin gustoko duen bat topatu ezkero, aukera du alde batetik bozkatzeko, bere perfila bozkatzeko, 0-tik 10, badu aukera ere, kaixo maitia deitzen diogun keinu antzeko bat bidaltzeko, hau batez ere ordainekoak ez dien arpidedunei zuzendua dago, eta da beste pertsona bati interesa erakusteko. Gauza momentuan mezu luzerik edo mezurik idatzi nahi da, momentuan keinutxo bat bidali eta interes hori azaltzeko. Badago beste atal bat dela mezua bidaltzearena, eta testu bat idazten da eta bidaltzen zaio beste pertsona horri.
Eta bada beste atal bat ere, kutxunetara, salako kutxun atal bat eukitzea, zure kutxanak dituzun perfil horiek era arraz batean ikusi alizateko. Behin hori eginda, mezu inbox eta outbox bat daukezu, harrera postontzia eta bidalketa postontzi bat, eta hor jasotzen dira besteen mezuak, eta zu bidalketako mezuen ere jarraipen bat egin daiteke, bertan. Eta horrela sortzen da harremana, basikoki. Bi astez behin edo bialtzen ditugu automatikoki datu basetik, bakoitzak jarri duen perfilarekin bat egin ditzozketen beste arkidedunen perfilak, bulletin formatuan, eta printzipioz hori izango litzateke funtzionatzeko era. Bai da egia ere, barneko kaixo maitian, barneko postontzi horretaz gain, beti ere korreo pertsonalera, Yahoo edo Hotmaila edo denera dakoa alta emandan erregistroren emailera ere bialtzen ditugula jakinarazpenak, bat-ematek mezu bat bidali badu, edo kaixo maitea bat bidali badizu, edo dena delakoa jakinarazpen horiek ere bialtzen dira. Eta, bueno, momentu hontan 2000 arpidedun dozkago. 2000 arpidedun, kaixomaitea.comen. Bai, bataz beste emakumea pixka bat adinagokoak, baina, bueno, 28 bataz beste adintarte horretakoa da. Gehiengoak gizonezkoak, baina, bueno, neko erlazio ona dauka horrelako webunetarako. Eta da, bi gizonezkoko emakumezko bat, dago momentu honetan. Gutxi gora izango dira 1.100 gizonezko eta 800 emakumezko da horrelako zerbait. Eta Inigo, ze balantze egiten dozu kaixomaitea.comen inguruan? Balantzea, orokorrean nahiko mediatikoa izan dela, bai, hasieran batez ere. Eta, harrera ona izan dula. Bai da egia ere, orokorrean eta pixkat euskaldunok daukun klitxea ere betetzen dela. Badaukagula, besteekin horrelako gaietan harremanetan jartzeko zailtasunak, aurpegi emateko zailtasunak, lotxak, alako tabutxoak esan dezagun, bai. Oso nabarmena da, adibidez, jendeak argazkiak jartzeko ditun zailtasunak. Beti dago herri txikia izanik, Euskal Herria, badago alako pudore bat edo, ea aldabenekoak ezautu gonaun, eta beti ere jakinik bertan dagoen guztia, zure gora berdinan dagola, ala ere badago horrelako puderotxo bat. Eta horrek zailtzen ditu egia esan gauzak. Izan ere, horrelako webunen arrakasta nagusia da argazkiak eukitzea perfiletan. Izan ere, guztia bezala lehenengo eta ben begitatik sartzen dira horrelako gauzak, eta argazkiak ez jartzea beti izaten da arazo bat. Hala ere, nahiko esan bezala 2000 arpidedun bildu dira, urtetik urtera asko azten ari da, eta gu horrek ere abidetzen dugu lanean jarraitzeko eta animatzeko, gauza berriak egiteko, eta hortan agea, eta neko ongi. Ze, emoten dau, maitemendu, uneren baten edo bestan dano maitemintzen garela, ez? Ez dakit maitemendu Komatxo artean? Bai, nik uste hor ja, gure datu basean dagoen jende hori, 35-38, nik uste maitemendua egotea, zenbait kasotan izaten dira ere harrema luze baten ondoren, bikotekin apurtu eta aukerarik ez duna, era tradizionalean esan dezagun, kalean, tabernan, bikotea topatzeko aukerarik ez duen oiek, askotan gure gugunean daudenak, eta esan bezala maitemindua zer dan badakitenak. Eta maitemintzeko aukera izango dutenak, dudari gabe, sarean ere, kaixomaitearen.comen bidez. Azkenean, hau da osagarri bat, beste, bikotea bilatzeko beste eren osagarri bada, eta erabat balizkoa da. Erabat balizkoa da, eta funtzionatzen duna, dudari gabe. Bikote bat baino gehiago sortu dira kaixomaitea.comen, eta iraunkorrak dianak, beste batzuk ez, baina, azkenen bizitza erreala da hori ere, nola baita esateko. Naiz eta oinarri virtual bat izan, edo sare virtual baten oinarri izan, ez?
kaixomaitia.comeko kudeatzailea eta arduraduna da Inigo Arandia, eta hementxe Eusko Ikaskuntzaren bidez, apur bat atari hori ezagutu gura izan dugu, baina Inigo zuk ordu asko egiten duzu sarean, eta hori da gainera zure arloa, zelako presentzia esango zeunke daukala euskerak? Orokorrean ona esango nuke. Dena da hobegarria, dena da gehiago egitea, baina, sareak badauka, internetek badauka horrelako demokratizazio bat, eta badauka, lehenik eraben, merkea dalako sarean egotea, albidetzen du, euskara bezalako hizkuntza minorizatuak eta hauen sustatzaileak dianak eta hizkuntza erabiltzen dutenak ere aukera izatea modu oso erraz eta merke batean presente egotea saretan eta interneten. Eta hori nabari da, bai Facebooken, bai webunetan, bai Twitterren, nabari da. Eta badauka, presentzia ezin kexa. Bai, zerbitzuak badaude, eta eskari aldetik ere, balekoa esango nuke dala. Bai, orokorrean, ia ausartuko nintzake esatea, mundu errealean esan dezagun bezain besteko edo gehiagoko presentzia baduela. Esango nuke baiet. Zuk egin dozu apostua eta apostu argia, ezta? kaixomaitia.com euskaraz plazaratu dozu eta hor harremanak, personen arteko hartu emonak euskeraz bideratzen dituzu. Beraz, esateko moduan gara zuk uste dozula garrantzitsua dela euskaraz arean egotea. Garrantzitsua baino ezinbestekoa, esango nuke euskararentzat, ezinbestekoa erabat. Azkenean gaur egun sarean ez dagoena, izan euskara izan beste edo zer gauza, bai? Izan hizkuntza bat edo beste enpresa bat, izan elkarte bat, izan beste edo zer gauza, esan nahiko arazoak izango ditu etorkizunean biziri mantentzeko. Eta ezinbestekoa, nire ditziz ezinbestekoa, eta gaineaz izan barko luke ezinbestekoa izatez gain gauza natural bat. Eta kaixomaitia.com bietatik sortu zen pixkat militantzia puntu hori, pixkat behar hori, garrantzi horretan oinarriturik, baina bai erabat natural batean ere, hau da, betiko galdera eta erderazatik anetzen nuen gazteleraz edo. Eta, naturalki euskalduna nintzelako eta euskara nire hizkuntza euskara dalako, ez? Eta ez duanako bestera batea kontraditzen. Naiz eta momentu batean ekonomikoki eta horre esan dezakezun, dela aukera gehiago daudela, baina, horre konpetitzen da momentu batean indartsuagoak dian beste hizkuntzekin eta baita ere webguneekin, eta, euskara era natural batean ulertuta sortu zen kaixomaitia horrela. Eta nik uste horrela sortu dela baita ere gainontzeko zerbitzu eta produktua pentsatu gabe arrakasta izango duen edo ez. Nik uste hor berezkoa dela gauza kondo egin da, euskara badaudula bere merkatua, badu bere beharra, badu bere eskaria, eta gauzak ondo eginezkeo eta duinki eginezkeo eta balio bat emanezkeo euskara badu bere presentzia, bere garrantzia, eta hor badaude adibide oso garbiak, adibide bat jartzeko, tropela.net ere hor badukagu ez. Gauza oso majoak eginik euskeraz, badute bere oihartzuna eta bere emaitza onak. Esan dugu kaixomaitia.com zer dan, ez da? Harremanak bideratzeko atari bat, ligatzeko esango geunke. Zarean euskaraz ligau alizatea be azpimarratzekoa, ez? Nik uste, azteko tamen baita ligatzeko, ez da lagunak egiteko edo dena delakoak, gero sortu daitezke beste batzuk. Eta euskaraz ligatu ali izatean, nik uste, esan bezala, beste zein hizkuntzatan egin daiteken bezala egiteko aukera da euskaraz, eta esan bezala ondo funtzionatzen du tresna bada. Eta euskaraz ligatzearena beste zein arlotan bezala garantzitsua da, eta euskaraz egin alizatea ere. Gugeu bizirik dagoz, hizkuntzak bizirik dagoz, beraz neurri baten sasoi barrietara, kasu honetan sasoi modernoetara txertatzen eta egokitzen jakin behar dugu. Era bat. Esan bezala, leheno pixkata aipatu duguna, jakin eta gainaz ezinbestekoa da.
azkenen euskera saretik kanpo geratuko balitz, eta leheno aipatu bezala ez da egoera hori, zorionez. Nik uste euskerari favore gutxi engo litzaiokela, batez esateko, bai. Berez ere baditu berez aldasunak, hau da, eskaintza hor dago, eskaria hor dago, baina bai da interneten badago alako kompetentzia bat ere, internet globalizatua da oso, eta kompetitzen da beste hizkuntza oso indartsuekin ere, eta horrek baditu bere desabantailak, baina esan bezala ezinbestekoa, erabat ezinbestekoa sarean euskararen presentzia bermatu alizatea. Bai pertsonalki eta era pribatu batean, baita ere bermatu arazi behar du administrazioak hori. Eta amaitu orduko Inigo, zein ahulgune dauka euskarak eukitekotan? Ahulgunea nik esango nuke printzipioz dela beste hizkuntzekiko duen minorizazio hori edo printzipioz gaztelera, frantsesa hemen offline esan dezagun gizartean dituen indarren ondorioz daukagun egoerarengatik sarean ere gertatzen da hori, baina ja ez frantsesa eta gaztelerarekin bakarrik baizik eta beste hizkuntza askorekin. Eta izatezkotan hori izango litzateke arazorik handiena, ahulgunerik handiena nire ustez. Bai. Hortxe dago aukerea, kaixomaitia.com, beste hainbat kontu aitatu ditugu, emoten dagoena periferikoa dirana, baina danak alkar hartuta datozanak. Inigo Arandia eskerrik asko geurean egoteagaitik, kaixomaitia.comen kudeatzailea eta arduraduna, suerterik onena zeure bidean, eta esandakoa, mil esker. Mil esker zuei. Esaten zizkida maitasunitz polita Maitasunitzak humilda samurrak besterik etzekin hain gaztea zan ez zuen mundua aiztoa ikusten oraindik ametsak bizi zituan hiru gauz bakarrik zakizkin esaten aintzinako ipui xermangarriak maitasun histori oeten abesti besterik etzekin hain gaztea zan gero nabaitzen dedania bakarra den haundi bat neure bihotzia oraindik oroitzen nahi zuaitz lore artea berak esaten zizkida maitasunitz polita
Maitasunitzak, humilda xamurrak, besterik etzekin, hain gaztea zan, ez zuen mundua, gaiztoa ikusten, oraindik ametsak bizi zituan. Hiru gauz bakarrik zakizkin esaten, aintzinako ipuin xermangarriak, maitasun histori, poeten abesti, besterik etzegin, hain gaztea zan.